Bizitzeko hilabete gutxi falta zitzaizkiola eta gure ama museora eraman zuen gizonura. Kaleko haurrak bildu eta ipuinak kontatzen zizkien gizonura. Gizon ona eta eskuzabala ustez, kartzelan zegoen, agindanez saltzamendu fasistaren alde egitearren. Hasiera batean gogorra egiten zitzaidan, ezin nuen ulertu. Gero ikusi nuen pertsona baten bizitzan inguruak pisu handia hartzen duela, eta inguru horrek baldintzatzen dituela hartzen dituen erabakiak, eta erabakiok okerra ere izan litezkeela. Nobela den ideiarekin hasi nintzenean, Aitona Liborioren pertsonaia aldi berean erakagarri eta deserosoa egiten zitzaidan. Neure aitonak berak egin zuen altzamendu frankistaren alde, hainbeste sarraski sorrarazi zituen mugimenduaren alde. Egin nezaken hitz zalantzarik gabe nire beste aitonaz, amaren aitaz. Hipolito Urbieta, gizon lasaia eta zuhurra, herriko beste hainbat eta hainbat gizoneskorekin batera ihes egin zuena. Soldadu nazionalek herria hartu behar zuteneko bezperan goizalban. Ihes egin behar izan zuen, emaztea eta alabak bakarrik utziz. Amona Amparo soldadu italiarrei aizkora batekin aurre egiten zien emakume bulartzu hura. Hipolitoz egin nezakeen hitz eta Liborioren istorioa isildu. Hala eta guztiz ere, Liboriok askoz gehiago erakartzen ninduen nobelarako. Kontradikzioz betetako pertsona bat, galdera anitz sortzen zizkidana. Zagatik egin nuen altzamenduaren alde gaztelaniaz ia hitz egiten ez zekien gizonark? Zergatik lerratu zen Frankoren alde, jakinik bere anaiak Domingok errepublikaren alde egin zuela? Zein izan zen erabaki hori hartzera eraman zuen benetako arrazoia? Ez dut inoiz jakingo.